Fran, nola du izena gaurko lehenengo platerak? A ber, gaurko platera da, letxe frita volcana, Bai, txokolate zopa eta galleta eloterekin. ze ondo, gozo hasiko gea gaurko programan, ezta? Gozo. Osagaiak esango dizkizuet. Esnia, gelatina horriak, ogi xigortua, txokolate kobertura, arrautzak, maizena, eta azukria, vainillarekin perfumatuta. Lehen da bizi, ze jarreko ezu berotzen? Esnea. Bale, hasi esnea berotzen. Hori da. Garamailareko esnea eta utziko pixko bat, gero maizena... Bai. maizenekin Gero biguntzeko nahasteko. bertan. Bai, Oso ondo, bai. hortxe. Volkana esan dezu, Sumendia. Sumendia, bai. Sumendia, hori da. Piskat biera eta baire, baina Sumendia euskera. Arroneri boteko diu vainilla, Bai, 3 goilarakada azukre, bai, ondo. hortxe. Vale. Eta aparte hemen ingo ditu 3 arrol Bai, eta 3 goilarakada maizena. Maizenakin, Zubitarte maizenakin. inonentza bai. Arrautzak. Bai, horrela. hemen 3 arroltza. Eta Postera birekin usikitzen duzu, urte guztian zer, gutxu gura bera? Ba, guana siga postronekin. Bai, Bai. Berria dezu kartan. Bai, bai. Hori da, nobedadeak ekarri ditu, kartako nobedadeak. Hoxe, bai. Gaur emango dio bizto bueno. Ja, ba, postre potentea, Hori da, bai. Bai, atzo potentea hasi ginen, gaur ezin dugu maila jetxi. Claro, leitzarrak Hori da. potentea, baiga. Hori da, lehenengo egunean hasi ginen forte eta maila jarraitu behar da. Hoxe, bai. Hori da, ondo. Bitarten jarriko dut hau berotzen, Bai. txokolatea kobertura itxiko. Hain dira, pili. Horren honei, eta bueno, hori da. Leitzarra potente ez dakit, baina dana ezagunak eta famosuak eta, Leitzarrari fanfarronak deitzen dute. No me digas, bai. Hor ingurun badie leitzen, adibidez, ahora esanen dut. Uitxikoari deitzen dira barek, Bai, limako. bai. Atxungoari zingurrik, Hori Goiz- zer da, auzoak, herrik, Herrik. ondoko herrik. Goizutarari zapoak, hori eta banekin. leitzarrari fanfarroiak. Bueno, eta orduan, jonola gelditzen ni, guan zer nao, fanfarri batekin? Ez. Ah, ez ezta? Bakarrik gaudela arro gure herrita. Hori da, bale, Hori da. bale. Dena bezala, baina... Ondo, bai, hori da. Ze ondo. Zuk momentu honetan jatetxia ostatua duzu, leitzan, Bai. baina ikasketak nun egin zituzun. Nituen burladako sukaldaritza eskola. Bira, Bai. Bukatu nun, bueno, EGB bukatu, gero Bai. egin REM bat eta bi, eta gero ja Burlada. FP bai. burladan, bai. Lehenengo ikaslea burladakoa, burladan ikasita, hemendik pasatzen dana. Claro, Ea. ginekoa. Ea nola moldatzen den, Hori da. Ondo. Vale, ba, honek Ondo irekin txea. bitartean, Bai. hau urare bai irekin da dela, Hori da. Ba, ikasketak, aprobatu eta hori ondoren gero praktikak egiten dira kasu honetan Bai. sukaldaritzan, Bai. eta ze lekutan ibili zinen. ba, gehien ibiltzen lekun San Ignacio jatetzen. Bai, Iruinen. Iruinen, Ginen bertan. Pasar Castillon da, Mhm, ondoan, bai. bigarren pisuko bat, egin dela urte askoko Mhm. Bai. leku politxo bat. Eta gero hortik, ba, 1000 lekutan. Esperientzia hartzen, Bai, gero leitza herriruntz etortzeko, ezta? bai. Bai, azkenen lanen hartzen da esperientzia eta... Bai, hori da, bai. Eta gero, ba, hasi nintzen beti besteen konture lanen, eta azkenean Bai. zen, bueno, ba, nire kontura jarri behar dut, eta Eta iruzoko proiektu iruzoko bat jartzen, proiektua. eta Ondo, etxas eginen. ondo. Gazteikan, Ba, eta bostuztekin. Intzinan jatetxen jabe. Bai, Hori da. Zenbat logola dituzu? 3, 3 logola. bai. Ondo. Bale, irekiten dut, Bai. Txokolatea zira, Bai, ondo dijo txokolatia. Horrekin hobeto bai. Hori da, ni txokolatia zaitzen dizut. Txokolatea urtu, eta bota behar Bai. diu olio jantxo bat. Egin botatzen du, normalen mantekila, Bai. baina olioak ematen dio brillo gehiago. Ah, bira. Bai, Hanik egin eta mantekila Mantekila, gurina bota bai. izan dira, bai. bale, guain bota bat honera, maizena, goiakara,
baina baina pixka jetxingo dio, ja hartu du temperatura. Zerre dago, Azerre dago. Barko ugaldia bezala. Bai, Haizea azerrean. eta haure badijoa. Bai. Iepa. Badijoa, ia gainezka. Vale. Keniko diot, vainilla. Vainilla, bai. Eman dio bere gustua eta guan kendu. Bai. Oain maizena Eta txokolatea ere prest duten, dana ja Bai? egunduta. Bai. Vale. Tekstura Igual bitartin zonakin. jarriko du olioa berotzen. Bai, ondo. Hementxe mantenduko dut. Eta hola, zuen tamainoagatikan horrela. Eta bone, hola xin moldatu berria, hoi eman, barrura. Zero bizirik, Bizirik dago. Bizirik, gu bezala bizirik. bizi. Bizi. Aizik gaurko aiza bezala. Hori da. Nola zan, haize, zakarra, baldarra Baldarra eta mandarra. ez. Eta hirugarren ez dakiu. Gero esango. Zakarra, baldarra eta mandarra. Zerbait hola. Aiza izugarria. Ez? Bai, zakarra Hoi da, zakarra. Baldarra eta baldarra. eta baldarra. Vale, hemen ja... Vale, eta hau gelitxu gara, hau loditxuko dagoen, eta gero, botako dizkiu bi horri gelatina, Bai, bertan. eta gelitxu behar da, hola, txikleantzeko testura bat. Bigunduta botatzen dizu, o gero bertan biguntzen da? Bertan. Ondo. Uizue. Potente. Beste bat gehiago. Ondo. Zuek, elurrekin adibidez neguen itxita duten zaztea, oza, ezin da goratu eta hola, nola ba? Pasatzen da. Pasatzen da. herriko... Zea makina. Bai, herriko... Zanen dut. Traktorea, Bai. palakin, Bai. zertik gora daude animali asko. Ah, Orduan, janari eta eramateko... Bai, iriki bideak behar libre da. behar du. Bai. Katza ez da botatzen. Zeganekoan, pinuak eta ikine Karo. daulu. Vale, hau ditu da. Guru hortan geho iztariak eta iruko dia gari honetan, Hori, ezta? bai. Hori da. Zure iztaria zea? Ez. Ez da iztaria? Iztariak eta ontsu biltzaiek. Nola ez. Eta ontsuak biltzen. Gipuzkano desente biltzen. Bai, Bai. Horrek jo zue plaira ere tortzen zuzteka, Bai, claro. bai. Gauza bat Bai, bezalekin. ez gaz hartuko, Gipuzkoanak gehi. Hori da. Udaran, torri zuek ze bainu bat hartzea eta Hori da, plaira. hori da. Eta gero guri total pare bat ontsu gatikan, utzi Hori da. egun Ja, pasan. gero, hori guk ez da. duko horatzen leitzan, Ez duzuko hortzen. Bai, Donostira etortzen gane patzen du. Bai. Horrekin ez, Baita gure herrirako horrekin ez neskoren. gaz hartuko, gainekoan, bueno, diskusio luzea. Hori da. Hau, Bai, aurrena, olio pixko batekin, bai. ba, hemen, eurtziko du pixko bat, gero, Bai. ozten den ateratzeko ongi. Kasu honetan, baino, ez da etzan 6 zazpio 8 irtengo dira kantidea honekin Bai, berez, ez? bakarrik bat inen du Bai, niretzako inezko, nahiko. zuretzako, Niretzako. zute gustatzeko. Hori da. Bai, ba, a ber. Iepa. Hori da. Hor, behikaldean da karamelua eta hola ez da? Zuzenien Ez ez barrura. olaxe, gero, hau gero inen du arrutzetik eta hogix, Xigortua. xigortutik pasatu, eta hori, eta gozkailura. Galdura. Banoa torzitu, ha? Pili, Bai, helatua ere ekarri. banoa. Banator. Zer nada helatu hau? Gaietana. Ekarri dut, flana beste bat osgailutikan, honek gorpuz gehiago dakalako oztuta, arraxo. Hori da. Hori da. Hotza behar du. Hori da. Ondo hartentzeko platerak, Oain hau, aterako Gure du mendi. sumendiak, nola hartentzen den. Bitarten, Bai. arrotza. Zake postre hau gaur, biztu bueno emanezkeo, jarriko duzu kartan, ezta? Bai. Ez ja badauke. Badakazu, Bai, Bale, ondo. Iepa. Entzatzen berri esan.
Ara pasatuko dugu. Hau batzea. Hortikan beste bosei bat errazat hartzen dira, ezta? Bai, bai. Oia, momentan batekin nahiko. Hau pasatuko dugu. Oliba, zine? Ekilorea ipini duzu, ezta? Bai. Hau, olio bero-berotan. Bai, bai. Frijitu. Originala, Bai. Da, betiko letxe frita, Bai, edo esne prefitua, bai. baina Baina, flana hori da. forma diferentea. Bai, eta egoiteko orduan ere manipulatzeko ondo, flaneran zartu gero atera, eta Bai, listo, ja forma badaka, bai, ezta? hori da. Laukitan da egin beharrian, beste... Hori da, diferente. Hori da. Eta izenare originala, Volcana, Sumendia, bai. Volcana. Bai. Jatetxeak zenbat pertsonentzako daka kapazitatea? Ba, berrogeientzat Berrogei, berez. berez. Daude 6 maiko modere baten eta lau besten. Baina, bueno, gero ja tableroakin eta bat hori eta da, beste, bai. Bai, batzutan mai batian jaten duen 2 pertsonak eta beste batzutan hor laueko boste. Hori da Bueno, gertatzen komodere baten zaigu. sartu itezke, 30 bai. Bai. Eta gero terrazakin, ba, Tope. 100 gora batzutan. Bueno, Udan, Udan. Udako terraza, udan jartzen du terraza txila autolantzeko bat. Bai, Ze ondo. Bai. Hain gainean, Claro, mendipunten eta ikusinak Mendipunta. izan bizta politia, bai. Bai. Benetan leku polita. Ateratzeko Hemen honea. espatula bat edo. Bai, begira. Bate dizut. Honekin ikustet oso ondo, ezta? Hori da. Bai, hor txikila behar du. Hor nahi izanezko kutsare batekin gainet, hori da, bota iozu gainetikan. Zaila ere ez egoixua, Arrozoa ateratzen den. Tak, bai, Vale. bai, Ez dauket toke krujinte bat. bai. Vale, Ondo guain guaz, ezta? enplatatu? Enplatatu. Platera urratuko dut, hemen txen honean. Vale, hau jarriko du basean. Jo, pixkat ematen urtu bezala indala Bai, berotasunak. beroarekin. Txokolatea. Ai, forratzeko izatzen, Ontxe, maskalonduan oloko postre bat, Txen, zen. Ordu hona baita hartu guzu. Bai. Haien ezkeo zizta erran, gero. Hori da. Vale, txokolatea hemendi. Elatu ipiniko diozu. Bai. Galleta Mariakin egin da, Bai. Galleta Maria beti honak. Bai, Gero, betiko hori da, galleta, hainbeste galleta mota ateatzea ditu, baina Galleta Maria beti presente. Betikoa. Bai, zaio postretan egiteko beikaldeko zea Base, pasta quebrada base bai. bezala, eta Tarta danako. gaztana. Hori da, bai. Eta guainet toke Bai. bat beteko dio. Kanela hutza, Lautxa, tofe Orain? pixko bat. gozua, baina potente. Bote esan dizut, potentea. Ezkerra geho, hemen zerbait ekarri duzu, Moskatela. Moskatela baita ere? Gau gozo da. Ziztako prest, esan dizut, Bai. ziztako prest gaur. Bai, baina gogoratu gaurko lehenengo platerean gaudela, ez gaudela bigarrengo platerean. Bai. Osak, espabilatu berria da. Osa, Bueno, beharra zizta daukagu. ondoren, beste, gaur du zizteine, baina, Gaur ez, gaur, altanto mardo bigarrengo platereak orain. eta, baita. Gure xefaren azken ukitua. Esnea irakin, azukrea eta vainilla zotzarekin. Arrautza, esnea eta maizena nahaztu. Gelatina horriak gehitu. Flaneran zartu eta osgailura eraman. Flana, arrautza eta ogi xigortutik pasa eta oliotan frijitu. Txokolatea, olio tanta batez baino marian bigundu. Aurkezpenean, galleta izozkia ipini. Orain dastatu egin goet, baina Bai. hemen ekarri duzu moskatela, ezta? Moskatela pixko bat, bai, launtzeko, digestioetiko gero. Egin beharko dugu. Barko Zabaldu dugu. bitartean, nik dastatu bitartean, zeuk zabaldu, Vale. eta bilon artean, ikutu Vale. bat. Hori da, bueno, Venga, pili, a ver. animo. Lorengo da, baina.
Ona, Bai, bai? oso salea naiz, Oso zalea? Bai. Ba, postre Eta perfektua. Perfektua. Galleta Mariakin, errestikutu bat. Zuk, atea. Gustatzen, Bai. bai? Potentia da, gozo osoa, baina guan, zakin, honekin txin bat egingo deu. Gaurko lehenengo platerakin, horrexen hasiera. Osoa, Oso osoa. Ina. Bai. Haure karkarren nire. Bai, Nafarrokoa. Atzoko ardo beltzaren... Bai, Baldelares, bai. Baldera ez. Beste ikutu Bizarra gara? ondoan dago. Bizarra Karkar, ondoan? bai. Mhm.